Nik uste dut normala dela urduri egotea lehen egunean, segurazki dena ondo joango da. Ez dut esperientzia askorik ikastola, baina seguro nago dena ondo joango dela. Ondo baina hobeto, ziur horrela izango dela, urte asko dako atzerapena daukat, baina ez da hitzakia baita ez izateko. Ikasketetan hobetu baina ezin dut egin, ondo azten denean gauzak ondo joaz. Mantsoago, mesedez. Atsegina izango da lagun berriak izatea, baina zaila izango da nire tokia aurkitzea, izan ere betidanik ezagutzen dira. Nire betiko ametsa eskolara joatea da, zer atera liteke gaizki? Mesedez, espero dut iragarpen txarra ez izatea. Jainkoaren arren, ane, mantsoago joatea esan dizut. Nik konponduko dut. Barkatu Maria. Gaur ondo joango beharko zaizu, ezperra baino azkarragoa zara. Nire burmuinak ez nau kezkatzen. Ustez oso ondo zabilela uste du. Sortearekin nire klasekideak harrapatuko ditut. Horrek ez nau kezkatzen. Sortearekin nire klasekideak harrapatuko ditut. Hilen azkagarria hau da, nazkagarria, hau gorrotagarria hilen azkagarria nire bizitako markata. Hane, proposatzen dizut beste kezka bat bilatzea. Nire oreztak, gorrotu ditut nire oreztak, eta pentsatzen dut ziurrenik neska mutilin gustokoago, nintzatekela ederra banintz. Tontakeriak, arroputza zara. Larrosa ederra ez balitz inork ez luke usainduko. Arroputza eta itxusia ezin naiz izan.